Nahi duzu denean. Egun on guztioi. Orea da, zuen aurrean egotea. Hemen zaudete, hainbat ikastetxetako zuzendariak, hainbat elkartetako presidenteak, lanbide eziketako komunitate honetako agintari asko, potentzial izugarria dauka komunitate honek. Atzoko hitzaldiak oso interesgarriak izan ziren eta pentsarazi egin ziguten, batez ere gobernuaren ikuspegitik, ze bertan lanbide heziketak gero eta garrantzi handiagoa du. Ba, laguntza horretan, atzo kontzeptu oso berritzaileak entzun genituen, ikasketa goiztiarra, herri indigenei buruzko jakintzak zabaltzea, tradizioa eta komunitatea uztartzea. Interesgarria iruditu zitzaidan baita ere eta garrantzitsua gure balioei edo gobernuen balioei dagokienez, lanbide ziketarako sarbidea zabaltzeko unean, metodo tradizionala izan da, gero eta erakunde gehiago sortzea. Baina badira beste kontzeptu batzu mikrokredentzialak eta hoiek ekitate eta sarbide maila handiagoak eskaintzen dituzte. Hemen berrikuntza handiez hitz egin dugu. Atzo garrantzitsua izan zen ala ber, teknologiaren bultzada. Motore gisa eta beste balio batzu, baita ere ekitatea, esaterako balio horiek unibertsalak dira, baita ere migrazioaren testu inguruan. Balore horiek berrikuntzaren bitartez sustatzea. Horren inguruan hainbat erronka, desafio aurkeztu ziren eta gero baita ere lanmerkatuaren ziurgabetasuna. Espero ditugun EFTP-ren estigma baita ere ekialdeko Afrikan, non gurasoek unibertsitateko hezkuntza sustatzen duten eta gizarteak ere hori aintzatesten duen, horri ematen dion garrantzia handiagoa. Beste gai batzuk ere landu genituen. Adibidez, sektore pribatuaren eta erakundeen arteko harremana sustatzea. Erakundeen eta lanbide heziketako elkarten artekoa. Enplegu duina. Bestalde, pandemiarekin loturiko gaiak. Eta baliokaten etendura horrek ere eragin die merkatuei eta salguneei. Eta nola horrek baduen rol bat EFTP-ren erantzun dinamikoak eskaintzeko aukerari dagokionez. Appreciate at the forefront that we could consider yet another model with respect to finding ways in which we're able to promote a partnership between private sector and technical vocational training institutions and thereby promoting that necessary capacity to promote. Eta horrela sustatu alizateko irisgarritasun hori eta kalitate hori mundu guztiarentzat. Baina nik uste dut oinarritu egin behar dugula merkatuaren testu inguruan. Ze gure bilakaeraren arabera alegindu gara loturak sortzen sektore pribatuaren, merkatuaren artean eta erakundean artean, eta hori oso zaila da, ze sektore pribatua esklusiboa da. Eta etekina bilatzen du. Beraz, oso zaila da, sektore pribatuaren zat, dibertsifikazioa lortzea beren inbertsioetan, eta epe luzera begiratzea. Baina nik uste dut, gobernuaren ikuspegitik,
hau da, merkatuak sortzen dugun une batean, baliokateak sortzen dugun une batean, behar bada oinarritu beharko genuke sektore gaitzaile batzuetan, adibidez logistika, garraioa, eta beste alderdi garrantzitsu batean ere oinarritu behar dugu, hau da, merkatuetan, merkatu utxetan. Horixe da eman behar dugun urratsa batez ere Afrikako ekialdeko komunitatean. Zer ari gara ikusten, zerbait sineste zina testu inguru global batean? Eta Kongoa gurekin elkartzeko zorian dago, eta horrek biztanleria oso bat ekarriko du, ia 300 milioi pertsonakoa. Beraz, estatu federatu bat izango gara, laugarrena munduan, Txinaren eta estatu batuen atzetik. Historiak 100 urte behar izan ditu puntu horretaraino iristeko, baina hemen garrantzitsuena da 5,5 milioi kilometro karratu ditugula, eta zira ari den gertatzen Afrika ekialdeko komunitatean, ba, eraldaketa izugarria da. Kolonizazioaren aurretik bezala, garai hartan, ez zegoen mugarik, eta testu inguru honetan, guk dugun gaitasun hori, eta ikusitaze biztanleria anitza dugun, eta gazteak, 70% dira gure biztanleen artean. Beraz, gu baliozko proposamen bat bihurtu gara merkatuentzat, no merkatuek uste dute aurrera bidea eta prosperitatea egongo dela. Beraz, gu ere oinarritu egiten gara baliokate zehatzetan, txate baterako ehungintzaren produkzioan, baita ere moda sorreran, automozioan eta garraioan, eta lehen esan dudan bezala 5,5 milioi kilometro karratu ditugu, eta horrek bihurtzen gaitu eskualde erraldoi batean. Eta orain bilatzen ari gara nola erakarri industria berriak ekialdeko Afrikara. Esate baterako farmazia sektorea eta larruaren sektorea. Baina guk garapen inklusibo bat nahi dugu. Beraz, gure ahaleginak maila politikoan, hoiek ere sustatu egin behar dute inklusibitate maila bat. Eta aukerak sortu behar dira Afrika ekialdeko herritar guztientzat. Gainera, bada zerbait oso garrantzitsua, balio mailan. Hau da, sustatu egin behar dugu merkatu sistemen erresilientzia. Asko hitz egiten ari naiz merkatu sistemen inguruan, ezta? Zergatik? Ze zerbait oso garrantzitsua esan nahi dut. Ze merkatuek mugatzen dute lanbideziketako programen arrakasta, eta baita ere erakundeen aurrera bidea, eta merkatuek mugatuko dute ze arrakasta izango duten elkarte horiek sektore pribatuan eta erakundeen artean. Eta hemen ez naiz jasangarritasunaz ari, baizik eta rentagarritasunari buruz, eta FTPA errentagarria izan behar du, guk engaitasun eta nolakotasun oso egokiak ditugu eta ezagutza handiak ditugu eta asko ikertzen dugu. Eta atzo esan genuen guztia mikrokredentzialen inguruan eta baita ere ze ezagutzak ditugun. Hau da, aurkitu behar dugu modu bat nolabait lotzeko interesa duten eragile guztiak arlo honetan. Eta funtsezkoena han merkatuak dira. Eta guk gaitasuna izan behar dugu sustatu ahal izateko olako ikerketak merkatuetan eta baliokateetan. Eta basate baterako supermerkatu batera joan, eta ikusi ze produktu saltzen dituzten apaletan, eta harremanetan jarri hori guk egiten dugunarekin FTP-an. Eta ikusi ze sektoretan sar gaitezken. Ba, izan ditezke sistema teknologikoak produktu batzuen ekoizpena hobetzeko. Ni gobernuan nagoen ezkero hori ikusten dut bide posible
gisa eraldaketa bultzatzeko. Horrek bigarren puntu batera narama. Hau da, ze harreman duen migrazioak eta lan duinak. Gure testu inguruan, ekialdeko Afrikan, oso deigarria da, ia 7 milioi pertsonak migratu egiten dute, gure eskualdaren barruan, barne migrazio bat azken batean, eta oso deigarria da, ze migrazio patroi hori bikoiztu eginda berriki. Eta orain emakume gehiago daude migratzen dutenak gizonak baino gehiago. Emakumeak merkatariak dira barru-barruan. Eta merkataritza plataforma asko esketzen dituzte gure testuinguraren barruan Afrika ekialdean. Beraz, 2 milioi pertsona dira industria txikiak sustatzen dituztenak Afrikako ekialdeko komunitatean, eta hori benetan zirraragarria da, ze pertsona hauek izan litezke bazkideak muga berri hoiek egiteko eta EFTP garatzeko. Nola lotu ditzakegu EFTP-ko gaitasunak ekoizpen, goi mailako ekoizpen batekin, hor gobernuaren politikarekin du zer ikusia eta betere eskualdeko politikarekin. EFTP maila. Eta sustapen bat egon liteke baita ere lan duinak sustatzeko emakumentzat eta gazteentzat. Hori parekatu daiteke Europan gertatutakoarekin. Erdi aroan migrazioa EFTP-ko sistemen parte izaten zen. Hau da, aprendizak zirenak, journeyman izena zuten agarai hortan, ikasi egin behar zuten 3 urtean zehar, eta eskualde desberdinetatik ibili. Migrazioa funtsezkoa da horretarako. Atzo, norbaitek, esan zuenez, gu mundu bat gara, ozeanoek ez gaituzte banatzen. Eta garrantzitsua da ulertzea ere bai, plataforma komertziala globala dela. Balio kateak interdependenteak dira. Beraz, EFTP-ren bidea migrazioaren bitartez funtsezkoa da, goi mailako edo migrazio tasa handiak bultzatzeko. Horrela aurka egingo diegu garapen jasangarriko helburuei eta garatu gala izango ditugu. Esate baterako uztak ekialdeko Afrikako herrialde batean, ba horrek eragina izango du beste herrialde batzuetan gure komunitatearen barruan. Esate baterako nahi baditugu gure urak babestu, goi urak babestu, eta baita ere erabiltzen diren urak ondoren ur behera, beste herrialde batean erabiltzen direnak esate baterako uztak ureztatzeko edo urez hornitzeko abereak. Ba, hain zuzen ere, hori zerbait funtsezkoa da mundu guztiaren ongizatearen zat, eta migrazioak hor badu bere eginkizuna. Ze lerrokatu egin behar ditugu arau profesionalak eta baita ere bikaintasun ikastetxeak bultzatzeko nahi horretan. Eta horretan ari da Afrika ekialdeko komunitatea. Eta imagina dezakegu Tanzaniako gazte bat, esate baterako. Mombasako portuetara iristen da. Eta badu soldadura ziurtagiri bat, urpeko soldadura ziurtagiri bat, bigarren mailakoa. Zoragarria izango litzateke, bere ziurtagiria aitortzea gure eskualdeko edozein herritan. Ze herritarrek nolabait bere posizioak lerrokatu egin behar dituzte aitortza bultzatzeko herrialde desberdinetan. Eta hori benetan pozgarria da eta animatu egiten gaitu eta baliokateak ere hobetu egiten ditu merkatuaren barruan. Eta nola egiten du hori Afrikako ekialdeko komunitateak, ba nola erdigunean jarri du migrazioa merkataritza sustatzeko. Eta hori
mugako elkarte batek bultzatzen du estatuen arteko merkatua sustatzeko. Berriki hasi gara arantzelak murrizten gure herrialdeen artean, eta hori oso garrantzitsua da. Ze arantzelak murriztu egiten balin badira, hau da, Afrika ekialdeko komunitateko herrialdeak leku egokian kokatuta baldin badago, ba ondo etorriko zaio. Ikastetxeetako zentroetako zuzendarien kasuan garrantzitsua da are gehiago baloratzea merkatu komuna, merkatu bateratu bat. Guretzat aurrera bidearen parte garrantzitsua da eta lehiakortasunaren partea da eta biztanleen mugikortasuna horrekin ere lotuta dago. Zenbat eta anitzagoa izan, orduan eta emaitza hobeak lortuko dugu berrikuntza eta eraginkortasunean aurrera bideari begira. Aldaketa politiko garrantzitsu hoiei esker, Afrika ekialdeko komunitatea oso leku interesgarria da inbertsioa egiteko, Europako inbertsioa bultzatzeko, eta gainera beste leku batzuetakoa ere. Migrazioak aspalditik funtzionatu izan du eta orain migrazioa sartu behar dugu merkatu testuinguruan itxini nahi nuke, bukatu nahi nuke, eskerrak emanez zuen arretagatik. Hemen badakit 20 zuzendari ditudala Keniatik, mesedez jar zaitezte harremanetan haiekin. Ze kontaktu paregabeak dira. Hemen prototipo bikainak ditugu. Afrika ekialdean harreman asko daude, ba esate baterako lanbide heziketako ikastetxeen artean eta Kanadakoen artean, eta hori guztia diversifikazio maila altu bat bultzatzeko, grina, giza grina bultzatzeko eta jakiteko nola konponditzak egun aurregintzak egun gure erronkak denak batera. Bilatu elkarteak eta bazkideak Kenian, eskerrik asko.